Hortxe, Kantu Kolore taldearen amets diskoa izan ere hementxe ditugu, Mai eta Mikel, Kantu Kolore taldeko bikide, haupa abioi. Eguerdion. Eguerdion. Eguerdion, bueno, zeuen lehenengo lanarekin etorri zarete aurtengoan Durangoko azokara, ez da? Konta idazue, zer dakarzue? Bai erixe aurtengoa gure sorpresa. Diska berri atera genuen, maiatzea inguruan, diska, DVD-an kantu, koreografiak, 2 urte, 12 urtera bitarteko kantu ezberdinak, eduki eta balore ezberdinak eskoletan lantzeko. Eta horretaz gain, egin dugu, kantu guztiak bildu ditugu eta pelikula txiki bat, filme txiki bat ere egin dugu. Bueno, gauzaz bete eta etorri zarete Bete eta bai hori zen, nobedadea. Eta etorri zarete pixka bat, ikusi zenutelako hezkuntza alorrean, gaztetxoei, umei, kantuen bitartez euskaraz erakustekorik, ez zegoela asko, eta pixka bat hor sorkuntza lan horretan hasi zineten, ez da? Bai, irakasleak gara eta normalean eduki desberdinak lantzen ditugu eta bai utxune batzuk ikusten genituela. Horretaz aparte musikaria garenez, saiatu egin gara. Bai, garrantzia eman diagu musikari eta hezkuntzako edukiei. Garraitu. Hori da, oso ondo. Bai, hori ze, orduan, ez diogula bakarrik eman garrantzia edukiei eta balorei baizik eta musika, gaurkotua, erritmo erakargarriekin, zuhaitzak, urtaroak, aditzak zer diren, eskutitzan horaratu, balako ez dakit. Abesti kaineroen bitartez, etxa pizkatxo bat, eskoletara eta euskara pizka bat sustatzeko baita ere. Modu divertigarri baten, ez da, orduan? Eta bideo, 11 bideo ere egin dituzue? Bai, 11 bideo eta pelikula bat. Pelikulari dagokionez ere, esan duzu, zer da bertan jaso duzuena? Hor bertan agertzen da, ametsen urte betetzea. Hor, egun zoragarria izango da, urte betetxe badagoelako, baina bitartean ere bere lagunek sorpresa handi bat daukate. Eta gero amaieran, berak beste sorpresa bat ematen die. Ez usteko bat gertatzen da, egin ditugu gu, panpintxo hauek gu gara, gure pertsonaiak, ni berdea naiz, eta bera, zian kolorekoa. 7 gara, eta 7 dira gure pertsonaiak. Orduan, egin dituguna da, kantu guztiak bete, historio txiki bat sortu dugu, egituratu dugu kanta batetik bestera, eta pelikula filmea sortu dugu. Eta salmentan, hemen azokan, gaur arte, 12 eurotan dena. Hori galdetu nahi nizuen, izan ere Durangoko azoka zeuendako oso pozgarria eta arrakastatxoa izaten ari dela esaten zenidaten, ez da? Bai, izugarria. Gainera, ilusioz beteta, etorri gara, jende ezagun asko, aspaldi ikusi gabeko jendea ere ikusteare aukera izan dugu, baina, importantena izan dena danari hemen nire hotxa, danari azaltzen zer egiten dugun, zertarako egiten dugun, baina, irakasle asko, ume eta familia asko, etorri dira, batzuk ezagutzen zutelako, beste batzuk ez, baina, proiektuan sinistu dute eta, bada modu bat ere honekin aurrera egiteko, ez? Bestela, pizkatxo bat zaila da. Sorte hon, hemendik aurrerako ibilbidean ere, eta zeuek amets izeneko diskonetan, Kantu Kolorek jaso duen Urtaroak kantuaren bideoklipa izango dugu ikusgai, segidan. Mi esker, Maia. Zeuei. Urtarria, otsaia, eta martxoan udaberria, apirila, maiatza, ekainean ordatu uda, ustaia, abostua, irailean dugu udazkena, urria, azaroa, abenduan sartzen da negua, udaberrian bizia pizten da. Baker guztiak lorez jazten dira, Irribarrea zure gorputzean darda. Zeru osoa islatzen da uretan, bere handia bazter guztietan eta urtea 12 bete ditu, 4 urtaro dira, alai pasatzeko zure ondoan. 12 bete dira, 4 urtaro ditu, zure ondoan. Elkarrekin. 12
Urtarria, otsaia, martxo aldera aste santua, apirila, maiatza, ekainean klaseak amaitu, uztaia, abuztua, iraien pozik eskolara, urria, azaroa, abenduan egu berri eguna, udazkenean bizian lo dago. Osto guztiak dira irean dantzan. Horbela izea euria da orain, negu guztia etxean sartuta, Hotza dabil geure inguruan. zerua lumaz mara da elurra. Urteak amabia bete ditu, lau urtaro dira, alai pasatzeko zure ondoan. Amabia bete dira, lau urtaro ditu, zure ondoan elkarrekin. Urtarria, otsaia, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaia, abuztua, iraia, urria, azaroa, abendua, hilabeteak dira. Urtarria, otsaia, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaia, abuztua, iraia, urria, azaroa, abendua,